Hirugarren maila online nola egin ikusiko duzu bideo honetan. Lehenengo eta behin erabiltzaile izena eta pasahitza behar diren lekuan jarri eta sartu ikastaroan. Seguru asko talde bakarra izango duzuzuk laugarren maila online aukeratu hori. Pantailaren erdialdean ikastaroaren helburu eta deskribapena aurkituko dituzu. Adibidez, ikastaroaren berri ematen duen PDF fitxategia, ikastaroa burutzean ikasleak ahoz naiz idatziz bete beharreko helburuak eta aberen deskribapena. Foro bat ere badago, bertan irakasleak astean zehar egin beharrekoen berri emango dizu. Bera jarraituz gero, lehenengo unitatea ikusiko duzu, konturatuko zara besteak ez daudela eskura, unitateak egin ahala jarriko ditugu ikusgai. Hasieran unitatearen beraren aurkezpen laburra egiten da eta gero segidan datoz jarduerak. Jarduerak ere datozen ordenan egin behar dira. Adibidez, lehenengoan foro badugu. Foro horretan bi lantxo egin behar ditugu, aurkezpena eta ikastarorako gu ditugun nahien beharren edo espektatiben berri ematea. Horretarako, eztabaida berria hasi aukeratu, gure lanari izenburua jarri, eskatu zaigunari erantzunez idatzi, eta mezua forora bidaliko dugu. Nahi izan ezkero, eranskin bat gehitzeko modu ere badaukagu. Kurtsoko nabigatzailea hemen goi aldean dugu, horrela egingo ditugu jarduera guztiak. Azken jarduera hasierako ebaluazioa izango da saio honetan. Hau ere, mintxe jartzen dugu zer egin behar dugun, hasierako ebaluazioa, hemen daukagu lana, lan hori Word dokumentu batean idatzi behar duzue, zuen konputagailuan gorde, eta gero irakasleari bidali beste atxikitutako beste edozein fitxategi bezalaxe. Horretarako arakatu honi emango diogu, nahi dugun fitxategi aukeratu eta fitxategi hau igo aukeratuta irakasleari bidali. Hauek guztiak behar bada lehenengo gunean ulertzea zertxo bai kostatuko zaizue, baina arian ondo moldatuko zarete, ez izan zalantzarik. Pantailaren eskuinaldean egutegia dugu, lanak zein egunetarako eskatzen zaizkigun, azaltzen du, adibidez lehenengo unitatean, bi lan badire irakasleari igorri beharrekoak eta jartzen du lehenengoa, asteazkenak urriak 26-rako eta beste ere egun bererako. Eta pantailaren ezkerraldean berriz bi gauza interesgarri gutxienez baditugu. Lehenengo, kurtsoan gauden partaideon zerrenda, hemen edozein aukeratuz gero, adibidez Iñaki Rezola irakaslea, mezua bidal diezaiokegu, mezua pertsonala da, eta ikastaroko plataformako mezulariaz gain, irakaslearen helbide korreo elektronikora ere iritsiko da. Eta gero beran ikastaroan zehar erabilitako baliabideak ariketa motaren arabera antolatuak gaude. Hemen zereginak hau. Importantea da, bertan ikusi ahal izango bai dugu egin ditugun lanen zerrenda. Baita irakasleak jarri digun kalifikazioa ere. Tira, oraingoz nahiko izango dela uste dut, ea aurkezpen unitate hau ondo ateratzen zaizuen eta taldean zaudeten ikasle guztion berri laster izaten dugun.